Iepa, edo nork daki 20 izen ematen, baina nork daki 20 izena ondo ematen, horixe da bideo honetan ikasiko duguna. Dakizunez, aurretik profila duenak gonbidatu behar zaitu izen emateko. Horrelako mezua iritsi bazaizu, gonbidatu zaituztelako da. Mezua bidali dizuna ezagutzen baduzu, egin klik, estekan. Ireki berri den leioan, mezua bidali dizunaren izena, abizena eta profileko argazkia daude. Horrela, argi geratu beharko litzaizuke ezagutzen duzun edo ez. Ez baduzu ezagutzen, ez eman izena. Ezagutzen baduzu, aurrera. Azpiko formularioan informazio pertsonala eta pribatua eskatzen digute. Adibili, bete behar dira, izena, abizenak, sexua, urtebetetzea, kontuan izan da erregistratzeko adin minimoa 14 urtekoa dela, hiria, ikasketak, ezkutuko hitza, gogoratu 8 karaktereko pasahitza dela honena, letra larriak eta xeheak, simboloak eta zenbakiak nahastuta, ez dadila izan ez informazio pertsonala, ez erraz igartzeko modukoa, sartu berri dugun ezkutuko hitza errepikatu, pantailan ikusten diren letrak eta zenbakiak sartu, eta azkenik, onartu erabiltzeko baldintzak eta pribatutasun politika, bai eta erabiltzeko baldintzen dekalogoa ere. Baina, irakurri gabe ez duzu horrelakorik onartuko, ezta? Ez da pentsatu ere. Hurrengo arte.